39. garren ariketa honetan zenbait funtzio ematen dizkidate eta zenbait funtzio polinomiko ematen dizkidate eta eskatzen didate aztertzeko eta irudikatzeko. Horretarako jarraitu beharko ditugu funtzio polinomikoak marrazteko eman beharreko pausoak. Nik B atala egingo dut. B atalean daukagun funtzioa, hau da, I berdin isa berri iruken bederatzi isa berri gehiago eta lau isaken hogei. Eta egin beharko duguna da pausoak jarraitu. Lehenik eta behin, adar infinituak bilatu. Adar infinituak dira zer gertatzen den isa minus infinitu doanean eta isa plus infiniturantz doanean. Bi limite hauek kalkulatuz ikusiko nuke minus infiniturantz doanean. Irabazten duena da isa berriru, minus berriru da minus, oza, minus infiniturantz. Eta plus infiniturantz doanean isa, isa berriru irabazten du, orduan plus infinitu berriru, plus infinitu. Osa que hemen nire adar infinituak izango lirateke. Gero egin beharko nukena izango litzateke puntu singularrak eta gorakortasuna eta berakortasuna aztertu. Horretarako, derivatua kalkulatzen dut, zerorekin berdin du. Ikusten dut hau noiz betetzen den, hemen egin duena izan da irua simplifikatu, besterik gabe, baina ez banu simplifikatuko emaitza berdina geratuko lirateke. Orduan, bigarren mailako ekuazio hau ebazten dut, eta ebaztean geratzen zaizkit bi puntu. Bi emaitza, isa berdin lau, isa berdin bi. Bi puntu hauetan derivatua zero da, osake hauek izango dira puntu singularrak. Ikusten dut, ea gorakorra eta berakorra noizen funtzioa. Bia eta laua jartzen ditut zuzen errealean, eta ikusten dut, ea zer gertatzen den bitik ezkerrera, bi eta lauta artean, eta gero lautik eskubira. Ikusten dut, ea noizen derivatua positiua, noizen negatiua, eta bueno, noizen positiua eta noizen negatiua. Ikusiko nuke hemen positiua dela eta beraz funtzioa gorakorra, tarte honetan derivatua negatiua da eta beraz berakorra da funtzioa, eta hemendik aurrera derivatua positiua da eta beraz funtzioa gorakorra da. Orduan ja badakit. Bian eta lauan, maksimo, bian maksimo bat edukiko dut pasatzen delako gorakorra izatetik berakorra izatera, eta lauean edukiko dut minimo bat pasatzen delako berakorra izatetik gorakorra izatera. Orduan, puntuak lortzeko, nik badakitzen zu diren isak ordenatuak, non dauzkadan maksimo eta minimoak, baina puntuak zehazkiago lortzeko egin beharko dana da laua ordezkatu hasierako funtzioan, eta bia hasierako funtzioan ordezkatu, eta lortu ditut puntua. Ja, puntuak lortuta, hemen irudikatu ditut, hemen daukagu bi 0 puntua eta hemen lau minus lau puntua. Bi 0 puntuan daukat maksimo bat, lau minus lauean minimo bat. Ja, ikus dezaket ze forma edukiko duen funtzioak, izango da horrelako zerbait, gero egingo du horrelako zerbait, eta gero egingo du horrelako zerbait, izango da n moduko zerbait. Zer egin dezaket hau zehazkiago marrazteko, pues beste punturen bat lortu adidez, isa berdin 0 denean, horrezkatzen badut hemen, i da minus hogei, isa berdin bat denean, ordezkatzen badut, i berdin minus lau. Osa, hemen daukat bat minus lau, eta hemen daukat 0 minus hogei. Eta, orduan nire funtzioa, izango da, horrelako zerbait badakit hemen joan behar dela berantzeten gabe, gero, hemen gertatuko dena da horrelako zerbait, bueno, pixka bat baizkik egin dut, baina horrelako zerbait gertatuko da, hemen maksimo bat edukiko dut, hemen minimo bat edukiko dut, eta gero, funtzioa goran joango da etengabe. Eta izango da horrelako zerbait. Are zehatzago egin nahiko banu, egin dezakedana da, pues adibidez, puntu hau lortu, ardatzekin ebaki puntu hau, hemengo beste punturen bat lortu, baina bueno, badaukagu ideia bat, jakiteko nolakoa den funtzioa. Horrelako zerbait izango da.